izinbertu behar zaituzte zumea, irudikatzen duen, udalak ere horrek irudikatzen dugu agindea, agindea irudikatzeko, zea ona dela, borobila, malgua, eta ala beharko dula agindea, eta horrela agindea kopaitzen. Bertaratu zeratzen guztiek. Berriro ere hemen, baina aurten talde berri batekin gatoz. Ilusio berriztua eta begirada berriekin. Talde berria osatzen duguno Zubietak dituen beharrak eta aurrera begirako asmoak partekatzen ditugu eta horiek begira jarri gara lanean da. Azteko bizilagunon eta Zubietako eragileon arteko sarea sendotu, elkarlana sustatu eta herria bizitzea da gure gogoa. Eta begirada horretatik egingo dugu lan. Taldetasuna eta kohesioa ikantuz, herriko talde eta elkarte ezberdinen artean. Horretarako, auzolana tresna oso egokia dela uste dugu, eta Zubietak dituen zenbait beharrei auzolanean erantzutea da gure asmoa. Zubieta herritarren artean eraiki nahi dugu. Hirigintzakoan ditugunak kudeatzea izango da, gure beste egiteko bat. Hasteko, osatzeko eta hobetzeko asko ditugu, badakigu, eta aspaldiko eskakizunak dira batzuk gainean. Urteotan saiakera asko egin dira, konponbidea bilatzeko, eta temati jarraituko dugu lan horretan. Eta bateko eta besteko udaletara, behar bestetan, jungo gara. Ziur nago, Zurbilgo eta Donostiko udalek ere, udalek eta herri batzarrak, borondatea jarriz gero, adostasunera iristeko gai izango garela. Baina horretarako beharrezkoa dugu Zubieta bere osotasunean ulertzen. Eta Zubietarentzat oso garrantzitsua den errekonozimendua lantzeko asmoa ere badegu. Zubietak badu errekonozitua ez dagoen ondare historikoa, eta ez naiz errauspegia, zertetxeaz edo hipodromoa zari. Baizik eta 18. mendetik jokatzen den eta asko apreziatzen dugun kirolaz, zerragoteaz. Duela urte batzuk pilota elkarteak ondaren inmaterial izendatzeko saiakera egin zuen eta berriro helduko dio hori. Herri batzarra bide lagun izango du, eginkizun horretan eta Donostiko eta Usurbilgo udalei gurekin batera aritu zaitezen eskatzen dizuegu. Ondareak zaintza dakar eta erregotean kalitatez aritzeko baldintzak adosteko aukera emango dugu. Irailean ospatuko den Enrique Arri torneora, konbidatuko dute, bertatik bertara ezagutzeko nahi izan ez dira. Eta amaitzeko, talde berria datorren legegintzaldian gure esku dagoena egiteko konpromisoa dugu. Lau urteek behar bada ez dute askorako emango, baina bateko eta besteko aziek bidea markatzeko balio izatea espero dugu. Eskerrik asko.